2000 eta zortzian irabazi zuen Oñatzek txapela eta ordutik ez du alako jokorik izan. Atzo, Josean, ikaragarrizko erakustaldia egin zian, eta txispaz oso freskatuta ikusi genien. Alaxe, bai, txispaz sasoi ez, golpez, txispaz ikaragarri eta geho bukatu, nola bukatu. Harrigarri, partidu borobile egin zin. Eta urrutik berriz terrenoa bainetzen iramania. Sakatu de oso gutxi egin zin. Oñatze berriz sakatu de ikaragarri egin zin. Eta nik uste benetan ez daula olako aldei batetik bestea, baina atzo, bai, atzo borobile, bat egin zin, partidu borobile, hobeto etzen jokatzen eta urrutik berriz bereetzen eman. Nik etzekia zer asmorekin joango zen sakeari dagokionez urrutiko etxea, Josean. Luze eta ezker orman sartzeko asmotan edo joango zuen, baina asmatzen ez zuela ikusi eta bere horretan tematzea ere, indarrean atera eta ez altzion gehiago erasango. Hoi pentsatzen dinek, bai, ezkerpa eta bilatu garrazoka, baina arro jotzen bat egin batean minik ez dikiten, gaine hoi gainea, bosko agro jartzen dide, pelotoi eta bilatu garrazoka belozia, mano, beste zeho zer bintzat. Eta etzin bate orte etzin asmoatutako belekuar etzin behin eman, eta urruti falta zaio, goiko pelotari irabuzka ez din behin irabazi, eta oitako partidu bat irabaztea falta zaio, beburuk konfiantza hartzeko. Bueno, pilotariak abiatzera doaz, kantxaren erdira, atzo egin zuen Juan Martínez de Irujok probatxoa mutiloan, eta atzo erabaki zuen jokatzeko moduan zegoela, eta jokatuko zuela. Zuek zeuen buruari galdetuko diozue, bai, baina zer eratako proba izan ote zen. Suabe paseatu edo benetan ez dutu bere burua. Hementxe daukazue. Zeuek atera ondorioak. Zen olakoa proba izan zen. Kontuan izan, zangosagarrean eskuin hankako bikian duela, bueno, bikiaren azpiko muskuloa da, ezkurrari etxatxita doana, soleoa, eta hor ikusten da. Ederki probatu zuela, Josean, benetako proba izan zela, ez dago zalantzarik. Ba, dudik etzeok. Hoi lesioek era bat aztea kosta egin da, dudik etzeok. Baina jokatzeko mugun daula ikuste, mugimendu eitan. Dudak inezta latorri. Bueno, ba, Juanek baiezkoa eman zuen, eta ea lehenbiziko sakean orentzako den. Urdin, Olaizolaren zat. Benjamin Lazkano, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen horrelako partidetan dena da garrantzitsua, noski sakea ere bai, sakea urdin. Sakea urdin da, ez dut ikusi. Sakea, dirua, pare-parean dago, dirua. Ez da asko, baina pare-parean dago. Dena den, Irujok izan duen arazo edo duen arazo horrek nola baitere aldatu du pixka? Bueno, asko aldatu asko, eh? Azte burun pixkat de alde, baina pixkat zeban, baina guain momentuen bentza parean jarri da. Erki, baldago lanik? Bueno, guen digan ase asko ez, baina, a ber, ite duen pixka bat. Eskerrek esko, jame. Hogeita amairu urte ditu Juan Martínez de Irujok, Ibero Arra da, hemendik, Iruñetik urbil txamarrekoa. Bost txapel ditu eta seigarren anai, eta Aimar Olaizola berriz. Bi urte ikuskarri izan zituen lesioaren ondoren, 2011an Xalaren aurkako final handiura galdu eta gero ondoren kopiak irabazi egin zituen eta orain berriz ere berreskuratu egin nahi du 35 urte goizuetarrak. Eta piloten gora beran ba askotan atera izan ditu frontisetik eta gutxiago irteten direnak eta mugitzen eta zailagoak direnak eta baina orain honetan bizien aldeko autua egin zuela ematen dik usen eta musiko diagu ba zenbatera inokoak diren ba, ea urretik bai, nik uste ia denbo dezentea makile Aimarrek, pelota finaoa eta frontisetik egin ateatzeana eta aukeratuz, eh? Alde hoi aspaldin zula ez dut. Baina Irujok berak baino biziagoak ateratzea. Zaila depa, baino lehen urtene finalen ez ze pelota izan zuen Irujok. Eta ze pelota izan ditu bolaraz Irujok behak eta hain baino bizioa izatea zaila. Lai, utzizatak. Ikustu, ala eta utzite, ikusiko jo. Aber ze ematen duen da. Aber horren ikusi dien. Olaizolaren sakea.
eta Juanek. Ezkerra irez, erantzuna izan dio, baina ezin. Antzekoa, ezker boleaz erantzun dio Juanek atzera, Olaizolak, oso atzera ere, boleaz, eutxi beroarra. Herriz ere boleaz, kananta eman dio, Jesus. Ezkerka da luzea, kampuan izan da! Eta Josean botea egiten ez ziote gasko utzi, baina oso bizia iruditu zaidan, eh? Hala, bai, oso bizia. Eta pelota hau hasiera nola balimak gion izatan behin pixka behotzanen erabat ikusituko ala. Bi eta huts. Eta bigarren sake horri nola erantzun dion, eh? Bai, oso zaile, eh? Aimar teknikoaek eta hasiera honetan mintzatu oso oso ondo sakatzen. Bi aurreko oso onak izan ditu sake. Arro, ezkerpa eten hiltzea, hau ebai, hau gutxizio, baino. Eta nola erantzun, nola erantzun, seira, eh? Deja da txapa pera joan zaio. Pera baino aurrera gozeukan aurkaria, ustekabean harrapatu nahi izan du, eta nik uste deno garrapatu gaituela, baina txapa pera joan zaio. Bat eta bi. Eta meritua eman behartzaio irujoren errestoari ez dago inolako zalantzarik, baina alata guztiz pilota oso bizia iruditu zai. Irujoren bena behar ez tekzea, hotela, eh? Ez du bizango, ez. Azkarra boa, joal. Baina hau, bizie, benetan irutzatak, eh? Bata beste ditzak, esan beharrik, irujok, izan behar, zer esan beharrik, eh? Bera, azkarra boa, baina hau, bizie irutzatak oso. Derrean atera ezkero beti arazoa sortzen daitia. Ezkerpa eta enbakik, azkar etortzak eta movimentu urrarok itizkiko barrua. Eta erdira baldimadoa ere, beti indarrean datorren atxarragoa. Eustea gehiago kostatzek. Eraman baino gehiago, Aimarrek. Txokoan deja da Juanek ere. Atzera Olaizolak. Bolea Juan kanpora. Hiru eta bi, eta biak ere presaka dejadak egiteko garaian, eh? Bai, bai. Azkar jokatu nahien da. Azkar gauza bada, baina bat ere lanik egin gabe. Ez da, Ibanik, Aimarrek egin duena ere, sake bueltan izan da. Hiru joren hau ere, bai, batak txapapera eta besteak bere burua saldu. Fresko, oen fresko bitate deja sartzea zaila, bai, zaten gaskoz, eh? Oso ondo inberde gaien zen, dena eta abitzea ez dakune bai. Freskoaren asko eta ja, nekatuta honen, baki gabitzure zaiziken. Igual, baina. Bueno, Juanek ez dauka zalantzarik. Hurrengoari ere, aire zeran zungo dio. Biek, eh? Asmoa behintzatala du. Hortxe dago, zaztiko arrastoan. Ezker ormarantz ikain eta tanto. Ez da gobeto jartzerik. Oso ondo sakatzen hasi gaur, arro, gaina horrek asko arrotzen dik. Gaur goiti atozen pelotoik pixu omdik hartzei eta gio gaina ezkerpa eten, hor... Nu jarri uno gaine. Hor... Beste azuk ezkerpa eta omdik indateatzei, baina honek oso teknikoak eta... Sake horri ere tekin omdik atentziok.
joan irten zaio eta eraman. Ola Izola. Ernotzain ez. Eraman joane. Txapara joan zaio. Bost eta bi. Presaka. Presaka Iberoarra. Bakersfieldik Jose Rekondok iritsi zaigun mezua. Bakersfieldik Jose Rekondok eta konpainiak. Aupa Irujo. Aurki izango da Rekondo berriz ere Euskal Herrian, seguru asko. Bertatik bertara pilota partidak ikusten. Aimar Olaizolarentzat gauzak ongi hasi dira. Eta Irujo berriz, bi eta buskaltzen, gero gina berdindu du, baina berriz ere atzetik eta... Aimarren sakea. Hau luzegi, ez? Bai. Luzegi izan dela adierazi du epaileak. Zazpiko arrastoaren gainean egin izango du. Kumpa protestarik bat bera ere ez da izan. Ba, egu ez gatxe, egurruti baino egu arelekut ez dekarra zahantzen batean. Guko oso zeharka ikusten dugu, baina... Paraleloki daukatenek ere, denek onartu dute. Eta arrastuaren gainean, bai. Atera du Juanek, ez du behar bezala gurutzatu, Sotamano Zola Izola. Este Sotamano bat, Irujo ezkerra irez. Aimarrek aurrera, ezker Sotamano ona luzea. Joanek bole azkiaso. Aimarrek atzera eta buruz gain. Sei eta iru. Eta Aimar hobeto, hasiera honetan. Ba, sakatu hobeto ikera idek eta zuzena jokatzen aidek. Eta Irujo berriz nahi dutza da presaka gaidela. Gerria ongi sartu eta buruz gain. Aurreko sakene junde pelota jartzea, kolokatzea eta ez bate kolokatu. Eskua o sake ona izan da bintzat eratuteko. Hori guzte hasieran bezala indarren hor azpizpide atea ezkerpa eta joz ala ala hobea lukela. Juanek, etzen, ba, erraza hori ere, baina seiter dira, ekarri du. Hori ere sakearen antzekoa. Benetan ondo jokatzen ari da, Aimar, ezker hormara zoragarri gurutzatzen. Teknika paregabea erakusten. Eta partida gune honetan kolore urdina dauka. Emaitzari... Begiratuta zer esanik ez, baina jokoan ere askoz partidan askoz hobeto sartu da. Ola Izola. Dirua 61 dagoen. Jaso Juanek. Estu gozatu. Sotamano ona. Eutsi Ola Izola. Juan. Sotamanoz gora Ola Izola. Lau eta zazpi. Eta piloteo luzerik etza ok, Josean? Ez da, nik uste Juanek da horrek usteala gerri esartzen garaien, apoioa horre eskubiko hankak ditu garaien, da botea jotzen garaien, da ez dula
B golpea ez zaiola ikusten beste unetakoa ez dala aprobetsatzen nahi beste unetan bezala horra zea apoio eskubiko hankakin itxeko garaien ez zula baukela hor zea eh? Eskuinez jotzeko azken unean finkatzen den oina ezkerra izaten da baina aurretik eskuinarekin ere lan asko egin behar izaten da eta azkenengo eskuinka da horretan ikusi da kolpea tente bezala bai, kolpea benetan tiratako kolpea ez dela izan ha, denen beharra izango du bate kaskarra benetan Sotamanoa ere gozatu gabea atzera Imarre bolea joanek Sotamanoa ez du gozatu gola izola este Sotamano bat Irujo ezkerro garantzu nahi orain goan bai orain goan dotore bost eta zazpi eta etenaldi eskatu du Olaizolak iragarkietaragoaz. Bost eta zazpi. Juan Martínez de Irujo getzuen eten beharrik partida azkarra da oso. Eta esan diu, Aimarre ondo aidala baino, bost dizkin galdutako, behak eta iru indago baizkik, Irujo indago egiz da lau galdutako. Baina arte partidu etziak ez partida. Erritmo erogarrian jokatzen ditek eta gauza harri-harriak egiten ditiztek, baina partida ona ez da gutxi gaurik ere ez. Eta hiru jokatea itxun atzeneko bisake oso kazkarrak. Jartzea jundek eta esku-eskua erdia mantzikeok eta Aimarre ez dit, ahion da ikusten itxispaz da. Esan dio, aurreko partidun da oso ondo guri zela, baina gaur orain arte ez dit. Zuzena ho jokatzen, hau, hola, indarrean. Ezkerka da luzea zazpitik boleaz ongi Aimar aurrera jodu eta bitain gurutzatu joanek hause oraingo tantorik onena inolako zalantzari gabe 6 eta zazpi eta neu ere datu horrekin harrituta geratu nauk hiru jok hause egindako lehinta bizikoa Olaizolak berak boskaldutako eta bai gora joan zaion Sotamanoa, txapapera joan zaion Nakoa, sake luzeegia bos galdu dago itxura hobea ematen hasi da baina datuek ezurrik ez diote aurrego tantoare irujona indako apuntatzeko hauen, han ezkerpaten itxatxi gugunue bai, ura bai, ura bai Julen Retegi, arratsaldean. Arratsaldean. Empate a 7. ¿Qué análisis de lo que estamos viendo? Pues que el que tiene el saque hace daño, ¿no? Hasta ahora están cometiendo errores, ¿no? Restando el saque. Están arrimando mucho a pared y siempre son difíciles llevarlos a buena. Juan, quizá acertado en los dos últimos, pero parece que en esa faceta han dado un poco mejor en la primera parte Aimar.
Sí, Aimar las pone todas, ¿no? En la pared, en el 5 y medio, 6, las clava todas ahí y es muy difícil llevarlas a buena. Bueno, ¿cómo has terminado el partido? Parece que hay una fisura, por lo menos, en el dedo corazón de la mano izquierda. Sí, bueno, a mitad de partido un pelotazo le he dado mal, he ido para atrás. Me he sentido, ¿no? Y me han dicho que mañana miraremos a ver lo que tiene y estaba jugando a gusto, pero desde ese momento pues ya no he disfrutado nada en la cancha. Falta de saque de Juan, siempre se dice que el saque es fundamental en el campeonato manomanista, pero en este partido está siendo absolutamente decisivo de momento. Sí, así es, nos están los dos restando todas de aire y al final quieres hacer daño, ¿no? Y tienes que arriesgar más y es normal que haya al final errores así, ¿no? De falta de saque. ¿El actual subcampeón se atreve a dar un pronóstico? Bueno, está un partido abierto, ¿no? Está al 50%, que cada uno con su saque está haciendo daño. Y bueno, si ahora hace una racha Aimar, pues igual se le va el partido a Juan. Es que recasco, Julen. Vale, a yo. Zortzi eta zazpi Aimar aurretik. Hiru joren sakea, luzegia. Indarrean ateratakoa. Ez da Aimarrenaren modukoa izan. Baina biek sake luzegi bana. Horrengo ez du gurutzatu, bolea zeraman Juanek, ez nahi bezain duze. Horrengo eto, horreman dio. Hasier aserrean aiarekin gurutzatzeko esaten dio. Horain bai, baina gehi egitxo, eta Juan ematera joan da. Enman ere egin dio, baina eskua pixka bat jatiatu zaio, eta kontrakantxara. Oso galtzaile bi izarraundiak. Sakeak 9, errestuak 7. Luze. Juanek eraman, etzen, ba, erraza. Zeus. Erki atzeratu du. Olaizolak, ezkerra irez. Jaso, Juanek. Txoko handeja da. Nio altxa, kantxoa, altxa hori ere, txokoan horrez, bikaina izan da benetan. Eta mugitu du gorengoan joan, Bai, horrela kutsidik. Nio? Horrela kutsidik. Behartu galanta eman dio hor gorputzari, etenaldia eskatu du Patxi Eugi, 10:07 iragarkiak. Gaur gauean Baigorrin grabaturiko saioa eskainiko digute Herri Txiki Infernu Handi saioko kideek eta Baigorriar ilustre bat zendu da Emil Larre, euskaltzain idazle eta sustatzailea eta pilotazale porrokatua besteak beste
berrogeita amar apez pilotari liburua idatzi zuen. Gugan bego Emil Arre euskaltzaina. Atera du Olaizolak sakea. Hiru jok bolea zongi erantzun dio indartsu. Orain ezkerra irez. Ematera joan da, ez du askorik gozatu, baina urrutira. Kontrakantxatik bildu Aimarrek botez jarri da Juan. Aimar, sotamano ona, ederra. Eta tanto. Juanek berak sotamanoaren bila joateko aukera izan duenean botez jartzea erabaki du. Eta gero Aimarrek berriz ikusi duzuen nola gozatu eta atzeratu duen. Hau bikaina izan da benetan. Gurutzek nola liteke Irujo pilota biziengiatik kexatzea, bera denean beti bizienak aukeratzen dituena. Hau Aimar Bilabonatik. Eta Inigo Eskudero gere Bilabonatik. Ez pelota, ez denboa, baina bai gaia eta gogoa. Hau Irujo. Amaika eta zazpi, laurogeita iru pilotaka da, lan erdietan. Ezker Ormarantz, Juanek eraman, baina pilotak arbi Aimarrentzat. Ez du inbeste gozatu. Ezte gai, nahitzatak, gintzen hori aurretik eta ondo aprobetsatzen gai danik. Sotamanoa, Juanek. Sotamanoz, gehi jotzeik, botea baina. Aurrea jota hor, bai, hor, itzen dipine. Ongi Juan, Sotamano Aimar. Eta Juanek hor ez da izerrein nahi izan duen. Sofon utzi, sofon utzi. Sofon nahi izan aldio. Bai. Amabi eta zazpi, zuloa gero eta undiagoa beti atzetik Juan. Eta beti atzetik joatea. Ez da bat ere mesedegarri izaten. Norbere jokoa garatzeko. Bi eta huts galtzen, bina. Zazpi eta iru galtzen, zazpina. Amabi eta zazpi galtzen. Eta hor lurrera joan zaio zuzenean. Otxokiren mezua, Bengoetxearena ikaragarria, iaz lesioa izan ta urten egiten ari dena txalotzekoa. Zoriona goinatz, aurten hirurak irabazteko. Eta oinatzena, benetan alde horretatik lesio larriak dituzten pilotarientzat pozematekoa da. Aurrekariei begiratuta esan nahi dut. Aimar Olaizolak lesio larri baten ondoren izan zituen bizpairu urterik onenak. Oinatzek sekula baino joko gehiago du eta sekula baino emaitza hobeak lortzen ari da lesio larri baten ondoren. Eta bueno, ea Mikel Ido ateren kasuan ere antzeko zerbait gertatzen den. Atzo jokatu zuen, geroxeago eskainiko dizuegu atzokoaren laburpena. Hiru jok ez du gozatu, Aimarrek bildu, Juan, Sotamanoz, Sotamano ona, Sotamanoz erantzun dio Aimarrek ere. Iberoarrak eskuinez atzera. Eutsi Aimarre. Juan. Bile jota bat pelota zide dira jo. Eskuinka da ona berriz ere. Orain arteko kantori filotea zuena. Atzera Juanek. Ongi gurutzatu eta gainera. Aimarre jaso. Juan, ea zer egiten duen. Txokoan. Erditxo osteta tanto. Zortzi eta amabi. Amalau pilotaka da. Denera eunda zortzi. Horrentxe, piloteo pixka bat. No son arroz de él, no? Eta ze abes bat zaukagun hemen, eh? Bakutze bere zehatzen. Horre bere animatzen. Horre partidu gogorra zeok. Eta Juanek zer du? Pelota bile, zabilek. Beste pilota bat. Carlos Arginan oduzue, irudiotan. Pilota zatea izateaz
bizkaina segartzeko bazkideetako bat. Eta Fernando Bidarte eta semea Jorge Aspeko buruak. Martina Lustiza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Une erabakigarrien gaude, orantxe tanto bat egin du Juanek sakea berreskuratu, beti atzetik dago, horrek tira, desgaste handia dakar. Dudik gabe, desgaste fisikoa, nekea, eta gero buruare, zeure buruare beti atzetik ikusten bali maezu, ba, neke hori handiago izaten da. Baina, bueno, oraindik partidu erdien gaude, Juanek aber sakeak inazmatzen don, pentsalen zazpina zeudela pasa egin du, eta bost tanto hilaran egin ditu Aimarrek, eta aber asmatzen don guain. Eskerrik asko, Marti. Bale, bale, orte. Sakea gaiztoa, bikain erantzun dio Olaizola, zoragarri. Dejala, txapapera, presa gehiegitxorekin. Lehen biziko pilotan, sake bueltan, lehen biziko pilotan, dejala egitea. Beti esan izan da, ez dela erabaki egokia eta gaur ere hirutan saiatu dira. Behin Aimar, txapapera joan zaio, bitan hiru jo, lehenbizikoan bere burua saldu du eta bigarren honetan txapapera. Eta gauza girteten ez direnean golpez gehiago izan da. Ez alda logikoena lan egitea. Zekiago... Presaka behitzat, beti... Zekiago hanka hori nola daukan ere, zesentsazio dauzkan ere, baina... Sakature, oaingo sakea ondo zeatu, baina ondo erantzun ziok, eta... Oso ondo, oso ondo. Eta Aimar Natxio garritzen ari gaur, golpez danik ez dit ondo ikusten botea. Txispakin, baina pelotari, zuzena, oitizki gauzek, eta gaurre... Horreat izia gaurretik, txukuna jokatzen ari delako, saken egeixo asmatzen ari delako, defenditu de ondo ikera ari delako, zuzentxio jokatzen ari delako, irukoe gaur intzatak, guai arte presakagi, galtzaile, eta geho ez da lasmoatzen ari. Joseba Matxainek, mezu bikoitza, lehenbizi, Irujo Aimar batek gain jende gutxi, ba, goiak bete xamartu daude, baina kantxa ez. Behar bada Irujoren lesionak ere jende pixka bat atzera daziko zuen, baina... Eraman Irujok! Ezkerrak ez bizi-bizi, sotaman oso baizola, bole azkoan. Beste bolea bat, biurri, ongi, altxa eta urrundu. Eimarrek sotaman horrein, ona. Akaraldi batzen zion ia. Aurera doa. Barkatu, amalau eta zortzi. Eta Joseba Matxainen bigarren zati ez dut aipatu, hau zer da, pilota ala frontenisa. Pilota biziegia giru idu zaizkigo Josebari. Atxeden setera torrola izola, Patxi Eugik etenaldi eskatu du, iragarkietara goaz. Amalau eta zortzi.
Alde haundiarekin aurretik Olaizola bigarrena. Eta berea hobeto egiten. Hirujok bi egindako besterik ez. Aimarrek sei galdu dituelako. Ezker normarantz gaizto, ongi erantzun dio Joane, oso ongi. Orain bolea, txarra. Olaizolaren aukera. Atzera jotzea erabaki du. Ez dut ikusten boteata, Aimar behare. Aurrera egin du, gantxoa ez oso ona, Joane. Gurutzatu, baina. Eta hori, gainean, kontuz, kontuz, urdin. Suerte ikara herriarekin egindakoa. Eta oso kainu txarra egin du, eh? Ungo ondoan dut, Juan Martínez de Irujo. Eta hemen kontraka txara etorri denean pilota hori altxatzera hor ez du ondo ez. Baina, baina aurreko pilotak adan ere ez altzai joan zeman. Bai, negustu. Oxan, zabaleko hartan. Ba, pixka dugu alba. Gurutzatu egin dik, baina ba, ze eman dio. Ba, hor apoio ikustek, dikuste, hor minbera aukela, dudik etzeok. Lesiok ahaztea kostatzen dek. Eta denbo baino lehen ateatze baiz. Eta ikusiek, etzeok gaizkide. Indizki korrika saio latzak eta pelota latzak harrapatuzkik. Baina gaur behartu egin behar eta... Baina oso gorra buruz burukoa. Hemen dena muimuntu guztik oso violento dituk. Oso azkarrak dituk eta hemen asko behartzek. Hemen eguneko egunen hon behar zeok. Arro-arro atera du, eraman Juanek. Atzera Olaizolak. Nio, eherki ireki du indarrean, bildu Olaizolak, atzera gaitorri behar Juanek. Txokora indarrean. Bolea zora inormabikoa. Horrez du batera nio. Eta Jeseus. Errezera galdu di. Eta orain txeari da erren nabarmen xamarra egiten Juan. Lauzpa bost pauso eta mintzat. Erren nabarmena egin du. Eta ez da batere eraginkorra izan berez Hirujoren Ormabiko hori, baina Aimarren utxa ere ikeragarria, eh? Begira, hau izan da lehen aipatu dugun hori. Honek gurutzatu bai, baina askoz gehiago ez. Eta pilota indarrean ibiltzeko beso indarra ez da aski pilotan. Gerriz berakoak bere biziko garrantzia du eta oinak tinkatzeko garaian konfiantzarik ez badago edo mina baldin badago. Gorputze polea bezala funtzionatu daik. Eta zerbait gutxi egiten duenean. Erraminta bateko faiatuzkio bakik, ia polea. Erren geratzen du. Ba, doble behartzea ez gainera eta gutxio zehatzeko, aprobetsatzeko. Sakea oso arroa. Aimarrek erantzun. Atzera Joane. Atzeraka erdibidean geratu da eta ezin. Eta Xabier, Txema Urruti aspeko medikoa dut ondoan. Txema, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zaude pixka batean, mesedez, Elena. Esai hozu barkatzeko Txemari, baina etenaldi eskatu du Aimarrek eta zorra kitatu behar ditugu iragarkiekiko.
Amar eta amabost. Juanek Orentxe dauka tanto hilara baten beharra. Azken biak bereak izan dira. Baina gehiago behar ditu. Hor duzu, eskuin zangosa garra luzatzen Iberoko pilotaria. Eta beste tanto bat jokatuta gero, joko dugu oraindik ondoan baldin baduzu behintzat, Elena Txema Urrutiaren gana. Bai, martxan dut. Juan Martínez de Irujo. Lauterdian bote. Sake kaskarra oso, sotamano, zarazorik ez, Aimarrek, Irujo. Sotamano a Juanek. Sotamano a Aimarrek. Ezkerreinea, zorra aurreratu egiten da beti. Beti errez bilietzi egiten bate. Bolea ere erdi erdira. Sotamanoa Juanek. Ezkerreire Zaimar, botez Juan. Eta hor berriz ere Sotamano. Ezkerra zirekitzen duenean. Motxesioa den aurreratu eta zaren duzesio eta bolo hor Sotamano behin. Aimar nahiko alanekin, Juan. Ezkerrez ongi atzeratu du, Aimarrek eutxi, Juan, botez jarri behar. Jarri behar edo jarri da bintzat. Bolea zeraman. Juan egatzera. Eta tanto. Orain arteko tantorik horrena. Hogeita iru pilotaka da. Lana gotik eginda azkenean Juanentzat. Txema Urrutia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Supongo que siguiendo con preocupación el devenir de este partido. Bueno, me da la sensación de que la pierna está respondiendo satisfactoriamente y que el desenlace del partido es más por problemas o por gestos técnicos que por aspectos de otro tipo. Estamos asistiendo, yo creo, a un nuevo deporte, porque estamos viendo que todavía no han restado de bote ninguno de los dos pelotaris, que están haciendo un juego muy agresivo y son detalles los que están marcando las pautas del partido. Físicamente, Juan, evidentemente tiene que notar algo estos días que ha tenido que hacer reposo, pero yo lo veo que está agarrado al garrico rojo, vamos. De todas maneras, ahora mismo él estaba en el rebote haciendo estiramientos, entiendo, en fin, sí se le aprecian signos evidentes de que ese sóleo pues o se le va cargando o le está molestando. Sí, yo creo que a pesar de la protección que lleva, que le limita la flexión plantar y le hace que eso se proteja, el sóleo tiene una rotura fibrilar. Estamos hablando de plazos de curación más largos de lo que hemos tenido. Evidentemente hay un hándicap, pero yo le veo que se desenvuelve más o menos correctamente dentro del frontón. Por tanto, ¿entiendes que todavía hay partido para Juan? Yo creo que sí, yo creo que se va a agarrar al 22. Es que ricasco, Txema. Gorriari, gerriko gorriari, txapeldunaren gerrikoari eusten ari dela ikusten du Jose Mari Urrutiak. Etenaldi eskatu du berriz ere Aimarrek. 166 pilotaka da daramatzat egune honetan. Orain gogorragoa da, hasiera oso azkarra izan da, baina orain ari dira tanto gogor batzuk jokatzen, azkenengoa benetan gogorra izan da. Gogorra talba. Hasierren mezua ezkiotik. Baldago bi txapeldun hauen arteko partidaren bat Irujoren kexari gabekoa. Amaika eta amabost. Ez du presarik Olaizolak. Horti datoz nik uste txistu hauek. Joanen sakea ezker normarantz eta Aimarrek ezin erantzun. Amabi eta amabost. Batza kantuan behar bada iru jozaleak indartsuago, baina Aimarren aldekoak ere oiuka. Horrengoan ezker horma gehiagit soiota. Sotamanoa Juanek, Sotamanoa Aimarrek bildu gozatu, botez Aimar
aurreratu egin da, soldamano ona, Juanek bolea zeutxi. Ola baita Imarrek antxoa, oso arroa gurutzako Juanek, eta tantoa gorri. Nekatu eta ikustein motxeraldi pasatzen da Imarre, eh? Amairu eta amabost. Ba, Aimarrek alderik handiena lortu duenean, egindu Juanek ere bere tanto iladarik luzeena. Zazpi tantoz aurreratu da Aimar, amabost. Eta zortzi aurreratu da, eta orain bost tanto jarraian. Joan. Iruer nepaileari begira, begira da zorrotza Juanek. Jon Arantzabalen mezua, pelotia ikusi bez, hau da hau, hau pairujo. Bado Aiberoarra. Sake gurutzatua, eraman Aimarre. Erki atera du. Atzera Juanek. Eutsi Aimarrek ongi, sotamano Airujo. Berari egiten diona. Itzen aide, bai, bai. Txapapera joan zaio. Txokoan pausatzen saiatu denean. Eta horrelako jokaldietan ez dabil batere batere inspiratuta, eh? Eta inspiraziorik ez dagoenean, eta bestelako doainak hobeto funtzionatzen ari direnean, funtzionatzen ari den horri heldu behar zaio. Eman eta eman. Jakina hori guztia, Irujoren eskuin zango hori nola dagoen jakingabe. Beharra da hor egon liteke Irujoren zenbait joeraren edo jokaeraren azalpena. Amasei eta amairu. Tanto garrantzitsua Ola Izolaren zat. Gaiztoa zen hori ere, baina oitu ingetu josa, baina benetan ikeragarri zaila ditu sakeo guztia. Horain bolea luzea. Hortan ikeragarri ditu bik. Ezkerra irea, ezker hormatik nola atera duen. Aimarre, Mot Sanchean utzi du, atzera Juanek. Ola Izolak, jaso nola bai, Juan. Txokoan, harrapatu horre, garbi erakutsi baitu. Bolea Juanek. Ez da, dejala aprobetsatzen du Juanek. Ola Izola. Ezker horma askorekin eta Juan Egutz. Baina okerra dejadan izan du. Jokaldi horietan ez den bate asmatzen da. Hankasartzea handik indizkik. Handiak eta asko. Asko bai. Eta Ola Izolak eginak zortzi ditu, galduak beste horren beste. Eta Juanek berriz eginak bost besterik ez. Galduak bederatzi. Aimar berriz ere atxeden setera. Aitzol Urkitzak, aupa Aimar, reutsigo jai, aurtengo txapela zeuria, haundietan haundiena. Goizu etarraren sakea. Joanek indartxo erantzun dio eta barruan, kontrakantxatik Ola Izola.
eman dio galanta eta tanto. Eman dio galanta orain honetan. Eseus, bertan zegoela zirudien, baina usaindu ereztu egin. Amalau eta amazazpi, eta partida oraindik ere bizirik, Koxan, eta Irujo bizirik. Ba, ikusten dek, jo, Irujo gaina kasta, eta mutik gorra, Honek lehen gurten eskutati nola ezkarroi txiki dut, hau gaizkizula txapeldu izan den parejatetan buru-buru eta sufritzen dakina, eta aurre egin eta mutiltzea, gorra, eta gio gorra bakarrik ez, kalidadea, golpea, oain kontan ikusi ez, ez harta eman dion da. Hortze, partidu den, nik Aimarre ez dita hain ondo ikusten, errekuperatuz, motxaldi ia pasatzen, motxaldi pasatzen, golpez ez dita hain ondo ikusten, baina hau haundie, pelota haundie, defenditu ondo ikien dik, pelota zai askora maten dik, eta kalidade haundie dik, eta or, aurretiziak, eta gara opari asko intziak zen Irujok, baina hain di, hain di pasatu lehikik, eusik gau pasatu lehikik. Irujok bizirik segitzen du eta alaxe ikusten du Marisol Castillok ere. Bi pilotari hauek dauden bitartean, 22 arte partidua hor dago. Atera ukone. Olaizola keark irantzen dira. Kontrakantxati Giberoarra. Gurutzatu, eiegitxo. Eta Aimarre gutx galanta. Garbi irten zaioa. Pablo Beraz, Alize, arratsaldeon. Arratsaldeon. Berro da Aimarren unerik ahulenak dira partidu honetan, oraingoak. Ez dut zute ondo entzun. Diot, ia zure iritzian Aimarren unerik zailenak diren partidunetan, oraingoa. Ba, bueno, nik uste lehenengo partean Aimarrek bera dominatu duela, ez? Oin ikusten da, Irujo igual gustora goari dela pelotan, eta bueno, ia esan partidua asko komplikatu da, eta bueno, partidua oso gorra doa, ez? Oraindik iruditzen zaizu, badituela, Irujo aukerak partidua irabazteko, diot, beti lehenengo tantotik atzetik doalako markagailuan. Bai, bueno, hemen txapeldun bien artean nik uste edo zinek irabazi alduela, ez? Eta tanto bi aldeko, tanto bi ez da ventaja, ez? Nik uste ondio ba, partidoa da gola, ez? Eskerrik asko, Pablo. Bale, zuri. Sake zaila zen ba airez erantzuteko, baina harrigarri Aimar. Hori ere eraman. Irujo. Gurutzatu berriz ere. Olaizola, Jaso. Juan. Eutxi Aimarre. Atzera Juanek, gehiegitxo ezker horna hori. Ongi Olaizola, orain luzeago. Gaizki jotakoa, ies egindakoa. Aimarre atzera. Juanek bolea zeutxi. Aimar. Ireki hor da Juan. Eta ongi. Bolea Olaizola. Tanto gorra doa. Eta asko balio duena. Erki bildu du Juan. Eta ezin nekearen lana. Ni behintzat ala uste, tanto gorra jogatut, amazortzi pilotaka da, Juanek bere burua lurrera bota du. Baina ezker hankako oinetakoa da hori eta arazoak eskuinekoan izan ditu, beraz ez du zerikusirik bestearekin. Hor azkenengo pilotaka da horretan, nik uste nekearena izan dela gehiago. Nekeak erasandakoan, ja, koordinazioa eta denak galdu egiten dira atzo urrutiko etxearekin garbi asko ikusi zen hori. Amazortzi eta amabost, garrantzitsua zen hau. Eta hirugarren epaileak etenaldia zenbatu egin du. Gorriek eskatuta lagabe. Baina zenbatu egin du eta orain Juan Eseri denean pentsatzen du epaileak ere lasaituko zela. Eta burustaren bat entzuteko arriskua. Iruna etenaldi eskatu dituzte. Sekula ez da aurretik izan Irujo. Bi eta huts Olaizola aurretik bina. Zazpi eta hiru Olaizola aurretik zazpina geroztik goizu eta raitzinetik da. Baina oraindik zer nahi gerta liteke hemen. Atzetik doana ez da edozein.
bost txapelen jabe da eta gaur egungo txapelduna. Jana Bezetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Piskatik aratu gara, joan hor lurrean ikusita, baina beste oinan ona. Bai, bai, ez. Bi galtzerdi eramaten ditu gemelo agongi eusteko eta estutzeko. Eta, bueno, buelta eman dio batek ezkerreko eta, bueno, azpitik garen pixot. Arrugo bat ezela intzila eta horregatik etzun beratako gine egiten eta horregatik eskatik nola utza. Tanto garrantzitsua zen oso. Bai, bai, bai. Tant, mendik aurrera denak, eta hori gehiago, ez? Biek oan topeidea fizikamente de bastante exigentea dio partidua eta, bueno, a ber, zeneko irazten, ez? Entuz ez du jone baduela aukerarik, eutxiko diola Aimarrek aldeak. Mano, beti da aukera, baina, bueno, alkuzu eta Aimar daula aurrean eta gutxi errealatzen dira, zaila guztan, ez? Eskerrik asko, Jon. Beste bat Aimarrentzat, 19:15. Erraza etzen, baina zailagoei erantzun die. 19:15 eta sakea berak. Nik uste errezenetakoa, sakea, Ezkarpata hundik izan daketa. Asko zailagoak. Babo, hola izola. Baztertu dintzaio. Juan Ezkerra irez, indartsu. Bindu Aimarrek, botez diarri da Juan. Ezkerra Marantz, Jaso Aimarrek. Ireki eta kanpoan. Bukatzeko garaien oso gaizki, Kantoa bukatzeko garaian, bat ere inspirazio gara. Nagusituanen, abindunen ere, ez dik asmoatu bukatzen, da jokaldi gitzen saiatuaren gaizki honek. Patxada eskatzen dio, Asier Olaizola ganaiari, presarik ez izateko. Ez dut, esan beharrik, Ba, beak, motxelaldi pasaik, partidu erdi aldea, baina honen segindik, eta defenditu, eta tanto... Bakutzen dena zehatu atzeneko izango galitzeko bezala eman da sufritu eta horre hoten jakin beharrik eta momentu txarra pasezki gain barri baino horrek gauzeko hobeto hitu baititu eta hortan dutzeo galdea Eroman Juane Aimarrek atzera, Ezker Ormarantz horrein bila doa txokoan utzi du, hor da Juan Ezkerrez, ezko askorik atzeratu beste aukera bat, Ezker Sotamanoa ona, Aimar Eraman boleaz, Juan Ezkerra irez, ezku gurutzatu, Aimarri oinetara, Ormabikoa eta tanto. Hogeita bat eta amabost, horrek bai karagarri balio zuela. Guain esan dizkipantela, gai dut, baina atzenen behar bukatu dut, kokerrao, batu dut. Eta nola izaten diren gauzak. Aurreko zenbait urtetan arazo handiekin ibili eta ez prestatzeko denborarik, eta iazkoa, lentxea Juanek aipatu duena. Binakako txapela ere asko sufrituta irabazi ezkerreskua minduta osatu ezinik astetik astera denborarik eman ezin osatzeko eta eskuinez lan gehiago egin eta beste jarrera bat erakutsi eta taktika aldaketarekin Binakako txapela irabazi eta gero buruz burukoa ere bai boskarrena gainera eta urten berriz Binakakotik kanpora geratu eta prestatzeko sekula baino denbora gehiago, inoiz baino sentsazio hobeak eta 10 egunen faltan lesio bat, burua usteak, komeriak eta finaletik kanpo geratzeko arrisku ikaragarrian. Errementainek Limatik dio partidak ez duela batere hase. Eta ez doa asetzeko partida. Izetako Josek dio argi dagoela Irujo galtzen badu ez duela minarengatik galduko. Eta Aimarrek ere beste aurpegi bat erakusi beharko omen du Oñatzen aurka. Hogeita bat eta amabost.
hiperbolea zerantzun dio Juan. Arritzeko moduan. Aimarrek atzera. Otamano zongi Juan. Gantxoa. Ongi iritsi da, baina kanpora. Hortxe bukatu da partida. Aimar Olaizolak eta Oinatz Bengoetxea jokatuko dute. Aurtengo buruz buruko finala handia. 15 egun barru izango da. Ez batak ez besteak ez baitu inolako eragozpenik. Lesioi dagokienez eta Juanek ba orain etenaldi bat hartu beharko du. Eskuin zango hori behar bezala osatu eta aurtengo udari baldintzarik egokienetan heltzeko. Aimar Olaizola berriz ere finalean, 36 urtera bidean, baina berriz ere finalean. Eta Elena, jende asko dago tartean eta ez dakit ondoan inor baduzun, baina baldin baduzu aurrera. Ba, gure aurretik pasa da Aimar eta hartzeko esan diegu. Eta tira, aldageletarako bidea hartu duzu zenean eta une honetan ez dugu ondoan. 22:15, 248 minutak da izan dira azkenean, 55 minutu terdian joak, jokoaren iraupena 11 minutu pasatxo, eta hemen txuzue Juanen azkenengo pilotak da hori. Aukera ona zuen, Aimarrek ezpaitu behartu. Tanto erditikoa. Bai, bai. Tantoa bukatu ezpada ere behintzat guztiz menpean hartzekoa, baina beste galdutako beste bat, 6 egin eta 13 galdu. Ez du ongi jogatu Juanek, ez da urrik eman ere, eta batez ere bukatzeko garaian arazo ikaragarriak izan ditu. Eta gero, hasieratik atzetik hori ere zamastuna izaten da. Eta Aimarrek nagusitasunez eta merezimenduz irabazitu gaurko partida hau. Beraz, hiru jok erretegi lehenaren eta azkarateren klubean sartu behar baldin badu. Gutxienez beste urte betez itxaron beharko du. Hortxe ikusi duzu irudia. Elenak Aimarri badator bai. Deitu dionekoa aldageletan izan da, baina badator bueltan. Ba, nahi duzunean edo alduzunean aurrera Elena. Hemen txenduton duan. Aimar Olaizola, zorionak. Ba, eskor, eskor. Bi urte geroago berriz ere buruz buruko final handian. Ba, oso gustora, ez guzti. Pilotari intzagau da txapelketik importantena eta berriz finalen oso kontentu. Zuzenago jokatuta iritsi alizantzara hogeita bira. Hala, arkatu? Zuzenago jokatuta aurkariak baino zuzenago jokatuta iritsi alizantzarela hogeita bira. Ez, tegini uste beti gertatzen dena, ez? Normalen bintze hogeita bira iritsi nago eki erokatzen duenak, ez? Eta, bueno, gaur bintze oso gustora gelditu naiz. Importantena irabaztea, holako partidutan irabaztea importantena, eta hortika parten eruzte dintza maia hona eman dut, ez? Nun egonda zuretzat partidu nekakoa? Hola? Nun egonda zuretzat partidu nekakoa? Ez da, hini guzti pilote honetan igual eskuina ez da bintza txispegin atez ziala, ez? Beste partidu askotan igual joanen kontrare, bera ni bino gehiago ematen dioz eta gaur. Hini guzti aurretik anta bintza tongi hartu duela altura, pareten egon gizartu eta gero denbo gutxi eman, ez? Hini guzti nire demuzin aire bila joten itzen eta azkarra hoi okatuta hini guzti faio gerrexo iten diala, ez? Boruz Boruruko txapelketaren historian ez dakit izango den partidurik erresto guztiak, sakearen erresto guztiak aire zera mandituzenak bi pilotariek. Ez da, nik uste gaurko unen hola jokatzen dela, ez? Denak, denak. Esatiko ez da, baina bestela gaurko unen ikusten da hori, ez? Botera jartzen bat, oso zaia atzetik entzea. Eta holako pilotaren kontra, botera jartzen bat, ez da, berak seitun tanto bukatzea izut, ez? Eta horregatik gehienak aire jartzen ga. Sake hueltatzen zer ditean bo ez du lago ematen bestela, ez? Pilota gehiago gozatu duzu, Juanek baino? Ba, helen esan duena, nik uste hemen gardio hona da. Batek gau ezte girauzten duen, hemen gardio haintzen duena girauzten duela, ez? Eta gaur eskuina ez da osongi gozatu dut, tanto bat zutante igual pareta egizko hartu, bineo bestela osongi gozatzen dut txispeakin. Eta gardio aurren bihote hartuzkero, asmatzen bat dimaztu eta velozia ematen bat dimaztu minuiten dela, ez? Bera nola ikusi duzu? Bera, ongi, nik uste hanketik antea bintza normal ikusiu, tanto bat zuten kriston pilotak eran maitu, eta nik uste, bera, gesa marko goi, ez, bina, ninerekin editzea, ez da ninerekin bintza oso gustor. Eta zuk, espero zenuen maila, aurretik espero zenuen maila eman duzu, gustura gelditu zara, egindako horrekin? Ba, nik uste, iruk hori irauzitea ez du, gesa marko, ez. Hortik aparte, txapelketa asieran esan nun, ez, ba, ongi aurkitzen nitzela, ia, eta baleno, eta duda asko ginitzen, bila eta pio geldik egon du naiz. Joen, askotan baula geldik gautzea, mese diken din nire, ez? Eta, ba, pixkanaka, ikustenu pixkanaka mejoratzen, eta esan, ja, mar baten joatazioa la xabelketako, ja,
entrenatzen da gustora initzala eta gaur ikusi da. 2015ak buruz buruko final berria utziko digu. Aurrez aurre Aimar Olaizola Oñatz Bengoetxea. Hemen izan zineten hain justu, hogetan, lautardiko finalean, baina kantxa osoan aurrenengo finale izango da elkarren aurka. Bai, bientzak gore politia, ez nik uste biek enpresako pilotarik urte guzin elkarren kontra jokatzen du. Bien arten ba, konfiantza hundia do, launa hundiga. Eta hortik aparte lehen biziko guza, enpresantzak gore importantia, ez bi pilotari ba, enpresa bere go, eta gutxi ez lasa jongo dia partik ikusten. Eta hortik aparte netza, ba, partiu oso zai, ez nik uste hori naz dola momentu honetan, igual puntu igo benen don pilotaria, ez binaka kriston txapelka tendu ikusten da. Saiatzen den guzieten ongi atetzen zile iruti, lauti bostetik, ba, errematatzea aztea, den ongi atetzen zio, eta gero, ikusten da baita defenditzea garaian txispakin ez edo inatzo hola donen ikuste 2008an hori irabazizun zapela eta oso zaila hori irabazten ez. Oker ezpanago, irugarren partida izango da buruz buru, elkarren aurka kantxa osoan, garaipen bana duzue orain arte. Ez da, eta horrek ez du eustako balio, nik uste hemen balio duna da. Lehenbizik aurko partidutat izutatu, nik uste ez dela unero aietzen final batean, buruz buruko final batean, nik uste hortia parte partidu nahi duala, oso gustora, eta bueno, guain bi aste izango ja partidu hori prestatzeko, lehen esan duen oso zai izango da, baina gutxi ez ilusio egin eta irabazteko gokin. Arazori gabe amaitu duzu, Aimar? Bai, momentuz bentsa ginen garazori gabe, nik uste hori importante dela, bakarra buruz buru garbi hona da. Konturatu gabe eta gaurko gaur jogatu duen bezala dena ire eta jogatuz da postura txarra asko, askotan ez ga konturatzen eta gurrengun eta mina izatez, baina normalen mitzen eskuketo oso ongitut hori importante da. Finala ekainaren 14an. Bai, lehen esatago, nik uste bi astera, espero guintza bi astera izatea, bi pilotari gongo iriztea, eta hogeina gira bazizela. Zorionak, eskerrik asko, Aimar. Hala, eskerrik asko. Bueno, ba, orain goz bintzat ez du inolako minik Aimarrek, eta orain honetan inolako atzerapenik ez den. Bueno, Josean oso oso gustura geratu du goizutarra. Gure irudipenarekin oso bat ez datozen adierazpenak dituk behar bada eskuinez txispa hundiarekin eta ikusi duela bere burua. Bueno, garai batekoa ez duk, 35 urte buruz buru jokatzeko adin txiki txikia ere ez duk, eta pixka bat moztu eta zagoka Aimar garai batetik eta behar bada ba, horregatik izango duk. Baina botez eta ez diegu txispa hundiarekin ikusi ala. Nei etzatak irutu, nei hemen guatzen gatzerek eta hemen askotan distantzik eta ez ditugu ikusten, behar bezala ez ditugu zehatzea, apreziatzen, baina lehi zatek ditu. Eskubikin, txispakin da ez ditugu ikusi. Pasatzean nahiak, iru lau hilabeten gau oso gaizki bileala, eta urdun gaizki sentitu ala, eta guain bakik. Horain, sentsazioak berreskuratuta eta. Sentsazio hoekin. Iru jok, ea zer dio eskun, Elena? Bai, hori esan behar nizuen, hemen txantut dut ondoan Iberoko pilotaria, aurrelaria. Juan, no ha podido ser. Así es, no, solo podía ganar uno, ha ganado él, ha sido mejor que yo y ¿qué le vas a hacer, no? A esperar al año que viene y así viene mejor que este. Has demostrado una vez más, has hecho una exhibición y una capacidad de sufrimiento increíble, pero ha sido desde el primer momento por detrás en el marcador, eso supone también mucho desgaste físico y psicológico y no ha sido fácil, tampoco has estado demasiado inspirado a la hora de acabar el tanto. A la hora de sacar también un poquito de todo. Sí, no, la verdad que más acostumbrado a ir en el marcador, por detrás en el marcador yo estoy acostumbrado, ¿no? Yo creo que la clave también ha sido él, que ha estado por delante y le ha ido todo de cara, ¿no? En ningún momento pues le he pasado y eso también le ha ayudado a él, ¿no? Y sí, he sufrido, aguanto las molestias, pero aún tenía que haber sufrido un poco más para haber ganado, ¿no? Tenía que haber seguido dándole un poco más a la pelota, pero cuando venía el dolor me la jugaba y intentar acabar tanto con un pie apoyado en el suelo es imposible, ¿no? Ahí también aparte de la mala suerte que he fallado muchas dejadas y muchas cortadas, pero la sensación es de que me tengo que ir a casa orgulloso, contento de mí mismo por lo que he sufrido en la cancha y por poder haber hecho hoy 15 tantos ante Aimar que poco ha regalado. ¿Entiendes que la lesión también ha influido, ¿no? A la hora de terminar el tanto, a la hora de jugar? Sí, no quiero poner ninguna excusa. Si salió a la cancha, salió con las consecuencias. Aimar ha sido mejor que yo y ha ganado, pero bueno, sobre todo lo que he notado es a la hora de jugármela, ¿no? Con un pie en el aire pues es difícil ajustar y así me he vendido. Muchas otras he fallado, pero nada, yo creo que si habría sufrido un poco más y habría metido un poco más pelota a pared, igual podría haber ganado, pero lo de menos, ya está pasado, ya no hay vuelta de hoja y nada, como te he dicho antes, orgulloso me voy a casa de haber sufrido en el frontón. Decía yo a Aimar Olaizola con la historia del mano a mano, pocos partidos habrá que todos los restos hayan sido de aire. Todos. Y más hoy, ¿no? Hoy sí llego a restar a bote con las pelotas de Aimar, estoy restando del 10 y medio 11 acerca del rebote y luego ¿qué haces a que remate? O esperas en el 6 y medio al aire, te la quitas de encima o le das como puedes o si no,
no tiene nada que hacer. Hoy en día hay que jugar así. ¿Te arrepientes de haber tomado la decisión de jugar? No. Yo pocas veces me suelo arrepentir de lo que hago en estas decisiones, ¿no? Yo creo que habré acertado, yo creo que la lesión espero que no haya ido mucho más. Peor de cómo he venido me voy a casa, pero no. Esto también vale pues para saber que uno puede sufrir, aunque me ha tocado más veces y esto, pues de esto también aprenderemos. Bueno, final Mano Manista 2015, Aymar Olaizola, Añaz Bengoetxea, pronóstico del actual campeón. Dos juegos diferentes, ¿no? Aymar está hoy últimamente pues cogiendo, jugando mucho al sotamano, poniendo la pelota muy atrás, sin arriesgar mucho adelante. Y Nache también es un pelote que quiere meter mucho ritmo, pero que se los está jugando y está acabando bien, ¿no? Van a ser dos estilos de juego diferentes, pero puede ganar cualquiera de los dos, no me mojo por ninguno, ¿no? Igual hay más experiencia y... Pero Aymar viene, está enrachado y puede pasar cualquier cosa. Eskerrik asko, Juan. Bueno, behar bada, aipatu dugu, behar bada jokaldi horien azalpena horretan bilatu beharko zela, eta berak... Apoioare bai. Errenka batean dago orain, eh? Azkenean, mina sentitzen zuenean, ba, ia mina, eta azkenean, ba, jokaldia egitea erabakitzen zuela, jokaldia egiteko ere oinak ongi tinkatu beharra, eta... Hanka baten gainean, behar bezala zehatu gare. Hiru jok egindakoak 6 izan ditu, galdutakoak 13, Olaizolak berriz egindakoak 9 eta galdutakoak beste 9, baina egindako 9 horiek aski izan ditu hiru jok galdutako 13ekin 22 iristeko. Olaizola bigarrena berriz ere buruzburuko finalean izango da, eta Bengoetxea 6garrenaren aurkakoa gaur 15 izango da. Euskal Telebistaren bitartez ikusi ahal izango duzue, eta benetan partida handia izan liteke. 248 pilotaka da izan ditu gaurko honek. Eta emaitza hauxe, Olaizola bigarrenak 22, Juan Martínez de Irujok 15. Hirugarren partida ere izango da, aurrez etenalditxo bat egingo dugu, eta gero atzo Mikel Idoatek jokatu zuen berragarpeneko partidaren laburpentxo bat ere eskainiko dizuegu. Etenaldia lehendabizi iragarkientzat.